Letxuga honek izena dauka. Gure baserriaren izena dauka eta gure konfidantza marka dira. Letxuga, porru, asa bakoitza mimoz ereiten dugunez, gure izena daramate. Zapaturo, Durangoko Merkatu plazan saltzen dugu. Merkatuan bakoitzari bere izenez deitzen diogu. Letxuga, letxuga da. Ollaskoa, ollaskoa. Gu, Tere, Jose Luis, Francis, bertako ekoizleak gara. Erosleak, Asier, Maricruz, Endika dira. Merkatu honek izenak dauzka. Ekoizleenak, erosleenak, produktuenak. Merkatuak historian zehar jende eta ohituren gurutzaleku izan dira. Gaur egun ere, Durangoko merkatuak letxuga eta piper eta ollasko bakoitzak bere istorioa daukanez, pertsonak gurutzatzen ditu. Bere nise kandirekin, egoitz eta aitz urdaspalekin. Merkatu honek izenak dauzka.